Bueno, hemen gaur egin dugun ibilbide honekin, batez ere helburua zen ikustea pixka bat hemengo basoa, baino ontzigileen ikuspegitik. Nola baso hobek balio izan dute etxeak eraikitzeko, ganaduak eta gordetzeko, ozein lanbidetarako lehengai bezala, eta baino ere bai ontzigintzarako. Eta nola ontzigintzak izan duen garrantzia handia, bai kostaldean eta bai hemen barrukaldean. Nolabait horrek lagundu du, garai batean bazegoen kohesio bat, lotura bat, harreman bat, inor dudan jartzen ez zuna, eta baino gaur egun pixkat berdeskubritu behar dena. Hemengo hitzainek, hemengo mandazainek, hemengo basozainek, basomutilek, hemengo gizon emakumeen lana itsasoarekin lotuta zegoen baita ere. Eta hori da, pixka bat, San Juan Baleontziaren berreraikuntzaren bitartez nolabait suspertu nahi duguna, hori nolabait berreskuratu, hori ekarri berriz gure gogora, eta nolabait ere bai nahi diogu eman duintasuna egurrari, zurari eta basoari. Nolabait gaur egun ematen du basoa dela gauza marginal bat, eta lehen osan nolabait ekonomiaren bihotza. Hori agian gaur egun ez du garrantzi berberak izango basoak, baina uste dugu ezin dugula hori ahaztu. Gaur egun ez da ikatza egiten, lehen bezala, ez dago ganaduak eta ez dira hemen egiten, orduan basoa dago utzita, baina lehen oso mendia asko garrilago, eta konturatzen bazatu zuhaitza daude askotan zaindu da, tartekatuta egotia, aritz bat hor, beste bat hemen. Aritzak izaten du joera azteko oso trinko, azten dira ganak arras kontetutzen bata bestearekin, eta azten dira askotan argai, eskaix, eta bata besteari itzala egiten, eta gizakia esaten ez bada garbitzea, hola azten dira. Ja, gizakiak esaten badu, hau utziko dut, besteak fuera, hori utziko dut, besteak fuera, garbitzea. Orduan, zuhaitza badauka aukera zabaltzeko eta handitzeko. Eta hori da hemen gertatu izan dena. Erabiltzez ikustelako zuhaitzak etxeak egiteko, edo ikatza egiteko ere bai, eta ere ontzigintzarako. Batek esan ezaguen ontzigintzaen, baina kosta lekuta da. Hor kuriosua da, Juanito Erdozeak esan entziguna, bera itemen etxarreko almiti izan dakoa, eta esan zuen, berak ez autu izan dula egurra ematen, pasaiarako, egurra saltzen, pasaiarako utziek egiteko. 50. hamarkada arte egurrezko ontzigintza zen, gauzi normalena, ez? Eta orain dela 20 urte arte hola zen. Eta gero ia bukatu da, 80ean edo hasi ziren ja azkeneko egurrezko itxasuntziak egiten. Ja, azkenak izan dira. Gaur egun, itxasuntziak egin daitezke prezio berean Korean edo Estatu Batuetan edo Finlandian edo ez da genuen, ez? Globalizazioarekin eta material berriak eta hola. Nola? Egurra ez dut erabiltzen da, ontzigintzak? Erabiltzen, dira, adibidez, Euskal Herrian ja ez dago ontziola bakar bat ere egurrekin lan egiten. Gaur egun adibidez, itxasuntzi bat egiten da fibrazkoa, eta kontua da egiten dela molde baten bitartez. Gero beste baten behar danean molde berduera horretxatzen da. Eta beste bat. Horren kopiak egiten dira, eta egurrezko ontzia, hasieratik bukaeraino, nahiz da berdina egin, hasita bukatu da prozesua. Lan ordu kontua da. Egurra ez da garestia, lan ordu bat dira garestia. Eta hor dago problema. Jakintza hori galtzen nahi gala. Gau, kontua da, itxasuntziak gaur egun nola egiten duzun molde bat, eta etortzen zaizu Palamoseko bat edo La Coruñako beste bat, itxasuntziak bestea. Horren dut duzu itxasuntzi bat, que vale para todo. Ez da oso ona, ez da oso txarra, tartekoa balio duna edozen gauzetarako. Leheno, itxasuntziak egiten zian, nik egiten bai itxasuntzi bat Pasaian, Pasaiko uretan ibiltzeko, hango itxasoekin, hango korronteekin, olatuk eta dana. Hori egiten duzu ontzi bat, bereziki, kostalde baterako. Horrek esan nahi du
operatzen dizkizula formak eta lortzen da, hemen itxasontziak, Euskal Herriko itxasontziak zian, Optimus, nolabait. Gaur egun adibidez itsas ingenieriak eta estudiatzen dituzte lehengoko barkuak eta formak eta dana, ordenadorean egin daitezke, pruebas de estabilidad, no sé qué, eta esan dute, itxasontzia horiek dia perfektuak. Oso zaila da hobetzea itxasontzia horiek. Eta diseinatu dituztenak ez dira unibertsitateratzen. Dira eskolara 12 urte arte eta gero aitari lagundu diote itxasontzia horiek. Orduan da, jakinduri bat mantendu izan dana, pixkanaka, igual milenio oso batean. Eta gaur egun hori, tak, eten da. Ja, jende hori langabezian dago, gaur egun egiten dituzte sukaldeko altzariak, eta tableroekin, eta ja, arte guzti hori galdu egin da. Horregatik guk hori nahi dugu mantendu. Eta konturatu beha, mantentzeko arte hori, holako lekutara etorri behar da. Lehen gaia hemen dago, hemen daude zuhaitz oso ederrak, landuta, orain dela igual 100 urte edo 150 urte, eta landuta askotan, ez bakarrik, baina askotan ontzigintzarako. Ikusiko ditugun zuhaitz batzuk, dituzte forma berezi batzuk, diala ontzigintzarako. Ontzigintzan ze behar dezu estruktura bat, nik adibidez laminatxo bat, zuhaitz ikusteko, itxasontzi bat egiteko behar dira, hori dira adibidez San Juan ontziarentzat beharko diren piezatako batzuk. Guzti honek, dira ontziaren azpian emango ditunak. Batzuk dira hola Y forma dute, gero juten dira zabaltzen, gero hemen dira ia lauak, eta gero aurreko aldea, hau da itxasontziaren aurreko aldea, V forma hartzen dute. Pieza hobek, ez dezu behar eozein tablero bat hartuta eta gero moztuko dezuela. Behar dezu egurraren aria. Hori da. Hori lanbide guztitan, altzari egiteakoan eta ere bai, baina itxasontzi batean. Hortako erabiltzen da. Nola? Forja, burdian. Bai. Ekien da, B formak enestako lezatzen hotzetan, egin. Hori da, burdinarekin ere modu batean gertatzen da hori, nahiz eta ari ez dauka, baina bai, hala da. Eta hemen bizia zen jokuan, hemen ez da lanabesa bat daukazula kertena eginda egurrezkoa eta buskatuten zezen, beste bat, itxasontzia buskatzen bazaizu, zuberatu bat. Orduan, hori oso importantea zen, eta bilatzen zen, adibidez, holako formatarako, bilatzen zen zuhaitz bat, hori bezalakoa ez da balioko nuken, baina berria forma bereziak. Hori da horren ikusiko dugu. Hori mentzan, gehien bat, ariziak ez dira izan modu naturalien baizik da. Landatze lan bat egon dela beti atzetik. Hori da, gaur egon askotan landatu, landu, kimatu, espresio hortarako, ez? Iruditzen zaigu mendian gaudela erabat natura basati kutu gabe batean. Ez da, ez da bat ere. Da pixkat esaten ditutena. Hemen jendea, hemengo biztanleak beti zuen arbasoak ibiligia hemen lanian. Eta horregatik dago hau horrela. Ematen du hau sortu dela, ez dakit, sortu dela naturalki. Baina landuta izan da. Eta zuhaitz asko ikusten dugu ez diala zuzenak baizik eta forma bereziak dituztela. Etxegintzarako ere bai, batzutan pieza angelu formako pieza behar izaten dira eta baino itxasontzitarako zergatik ja horren dela 1 urte edo pieza horiek saldu zitezken. Gaur egun ez dute balio komertzialik. Zuhaitz horiek ja nola ez den erabiltzen ja zuegurrerako dira. Baina leheno oso baliotsuak ziren, eta etortzen zen jendea kostaldetik, Keitiotik edo Pasaitik edo gu bezala, zuhaitzak. Eta ja hemengoek esaten zioten, torri mendiz, hemen nila badaukat nire aitona zizan ja mosten eta nire aita ere bai lantzen, eta horrein daukazu zuhaitz bat daukala justu zune duzun forma. Eta hori da pixkat ikusiko duna. Nahi bazute abiatuko gara. Eta baita ere aipatu, esaten zen, lehen nola landatzen zen eta zaintzen zian,
horregatik daude ariztiak eta gaur egunean ikusi beste ez da toki askotan ze gertatu den. Daudela aritz zarra daudela, baina azpetik datorkiuna dela pagua dela. Hor ere, Aritzik ez da hola, orduan hor da pixka refleksio bat sortu beharko liduko honek, ez? Zatea, hau berriz ere mantendu nahi balima arizti bezala, pixkat inberko deu lehen itentzian lanak. Eta egun lekionen, guai dala 2.000 urte hemen ezola jagoi? lehenago, 2000 urte ez dakit. Berandu xio, baina Bai, egia da, pagoa etortzen. Aritzo ez daikez? Aritze, Zumarra eta Gazteina. Izan guai dala Urritza eta holako. eskalaziotan, polenak, bilduz eta oidenak aztertu. Pagoa iritsi zen honea, horren dela 7.000 urte, igual lehendik bazegoen, baina da espekin basigo bat, oraindik inbaditzen nahi da. Gaur egun, bai, ikusi ditugu pagaldiak eta esan dugu, hau da Euskal Herriko ez da gizela, horren dela 10.000 urte hori etzegoen. Ez dut esaten ez diana zuaitz ederrak eta baina gaur egun gertatzen da hori, erresago datorrela eta holako egualdia egiten duenean hori gehiago. Egin paga deien ez pago esto. Claro, hori da. Eta gainera, Ariz deien, bueno, nago denetak. eta gainera beste arazo bat izan dena da, basogintzan ibili izan dela aritzak behar izaten du tratamentu intensoago batzuk. Behar du espazio gehiago azteko ere. Eta orduan hemen izan da pixkat beti kontuz ibiligea, kontuz erdibildurrakin eta erdi ilunpe hortan pagoa nagusitzen da. Orduan, pixkat da... Mendia esan garbitzen, pagoa nagusituten egiten da, eta gaina pagoa konturatzen da zure pagai batean, ez dira beste zuaitz mota kasten, honek ez, Sartzen bat eta... egiten dio nolai gerra biriniko bat, atatzen ditu inguruko, eta gaina itzala handia egiten du, eta orduan aditzak eta horren pagoaren aurrean desagertzen dira. Orduan, nahi badira, zerak ariztiak mantendu, hori kontrolatu da. Askotan jendeak gu kaletarrak eta jende gehiena gaur egun gure gizartean kaletarrak dira. Orduan, jendeak esaten du, zuaitzak botatzen badira landatu behar dira gehiago. Landatu baino inbiertana da, guzti ariztik, ikusiko ditugu olako aritzak, ikusiko ditugu milioika. Baina inbiertana da, haiek aukera eman. Askotan da zuaitz zaharra bota, haiek aukera izateko, azteko aukera izateko, eta etortzen dian beste batu, adibidez pagoak, kontrolatu. Eta ez zen jun behar landatzea, etorriko da naturalki, baina aukera eman behar dugu. Eta pixka da zuk esan desunen jarraituz, biodibertsitatea aipatzen den hauetan ez, azkenen ariztia asko biodibertsitatea handiua dauka, pagadi bat eta aukena baino. Bai, hala da. Orduan ondorioa da, lan egin behar da biodibertsitatea handiua bat. Kasu hauetan, baso hauetan. Aipatu nahi nuke, oso laburki, Europan basogintzan eta pixkat kontrolatzen ibiltzen dienak badaude insektu batzuk eta diala nolabait betzien dituztenak kontroladoreak. Nolabait jakiteko ingurune bat txukuna da, edo kutsatuta dagoen, bilatzen dituzte insektu eta insektuak eta horako aberetxo, animalitxo txikiak. Europako baso askotan xirofagoak dianak, egurra jaten dutenak, egur jaleak edo ontxoetatik bizi dianak, ontxoak bizi dira egur hilian, desagertu dira. Orduan, hor desagertzen dira horiek, desagertzen dira horiek jaten dituzten txorillak, eta desagertzen dira, azkenean, kate trofiko guztia desagertzen da. Lekurik aberatsena insektu egur jale horietan Euskal Herria omen da. Baina askogatik. Zergatik, basoak landu direlako. Orduan, basoak landu dira leku guztitan. Baina hemen landu dira, adibidez, hori kimatzen eta mozten, mugarritzen zuaitzak. Hau da, mozten duzu goitik eta ateratzen dira adarrak horrela. Orduan, zuaitz horiek badute egur hilaren portzentai bat. Muturrak eta moztuten duzu adarra hori hile egiten da eta beste bat azkeratzen da beste nunbaitetik. Eta nunbait hori dela eta hemen insektu horiek arruntak dira eta txorillak jaten dute eta aberastasuna badago. Baditugu beste problema medioambiental batzuk. Baina hori hain zuzen ere ez daukagu. Eta problema hori ez.
Eta Europan Lauste adibidez, batzuk egin zuten, ikerketa bat Euskal Herriko Unibertsitateko talde batek xaguxar ikertu zuten xaguxar bat hemen egin zuten. Eta sakanako basutan aipatzen zuten hori bat. Hemen zen xaguxar bat nahiko berezia behartuela anistasun handia bizitzeko eta hemen bazten den. Bazparrontan deina batzu errapatuta txipek jarrita antenatik. ba, zuzen hori ez nekin, baina bai, hildorki joak pixka bat, gaur egungo biologoek eta esaten dute, aldarrikatzen dute, ba, igual hemengo eredua esportatu behar dela, Europako beste leku batetara. Izan ere, adibidez, Oiartzunen... Inglaterratzen etorri zen izan jendie ikestia nola lepatu, lepatu esaten dugu, timatu, lepatu, golak zar, lortzeko oso zarrek. Guk harremana daukagu horiekin, The Woodland Trust deitzen dira elkartea. Eta haiek han badituzte, hemen mugarretuak ditzen ditugunak, diala, horako zuaitzak, 3 metrotara, 2 metro perdiola, Nahi, paraguesan azpilen sartzen. Botatzen duzu tintan ez bat. bakarrik, baina baita ere ontzigintzarako oso onak ziren, ze orduan dituzu olako adarkurgoak, diala oso onak egiteko ziren aldeak. Eta hori hemen asko eginda. Eta orduan mugarrotu horiek, adibidez Inglaterran eta badaude, 3 edo 4 edo 5, eta daude, superkontrolatuta, bertoratu zintzizke, baina kontuz, eta hemen zerta basoak ditugu. Eta orduan, etortzen dira honea, eta abizenatzen dute, flipatzen dute. Hemengo basoekin, esaten zuen. Guk hau baldin bagendun, izango zen, eta ze gertatzen da, Euskal Herria oso menditua dela, errekurso asko ditula, baina jende asko ere bizi izan dela, eta errekurso guzti horiek, hemen, burdin gintza, badakizute ze garrantzia zeukan. Kilo bat burdin egiteko, 7 kilo ikatz behar dira, eta 7 kilo ikatz egiteko, ez da kilo egur behar dira. Orduan bertan egur pila bat burdina lantzeko. Gero inberdia itxasontziak. Gero, lanbide guztitan erabiltzen da egurra, edo energia bezala, edo lan, materia bezala, materia prima bezala. Orduan, hemen basoa, zaindu behar kan, kudeatu behar kan. Hemen bezala. Beste leku batuta, zehartatu da, etorri da industria, edo etorri da espekulazio inmobiliarioa, edo eta basoak ez dira zaindu, utzi dira, kendu dira, bota dira. Komunala egindak asko eskarrak ez da. Leno herriak, leno zegoen ekologistarik. Leno herriak esaten zuen, basoa gutxitzen dira. Basoa zen bide iturri nagusiena. Mendik komunaletan saltzen zen egurra, zure esan duen egurra? Udalari erosi, eta udalak ematen dizu baimena, eta bota inbesteari, eta ez da gizet, eta bakizet. Itxasontzi bat egin edizula, berdin. Orduan, beraintza zen estrategikoa. Ikusten zuten egan basoa txikitzen zala, alto, hemen, edo landatu behar da, edo mendia garbitu, eta arbola saldu, gero zenbat jornal errien. Ikiek karretuen. Horren ingurumenez. Intzigintzarekin lotutako zehontzen idatzi batzutan, idatzi zarrotuan ateratzen da. Adostezala salmenta, baina hemendik ja egurra landuz atera bertzala. Lantzen zan basuan bertan, eta gero egiten zan transportia bere garain, igitan pasaiaraino emateko, bat ematen zan, landuz. Parterik handuna, ibizalia edo itzaia hemengo izango zen, hori lantzen zutenak ere hemengo izango zen. Itzaia gaine hemengo batzuk, potenziala, igual ataun aldera. Ataunen beste batzuk, relevo hartu, behazainia, behazaindik, etapaka izan zen, jende asko ikutzen zen oso baina. Eta horrek suposatzen zuen ere bai, ekonomia guztia muntzen zen nola bait, horren inguruan. Eta bat zegoen zigintza sartzen danean, ezan interes handiak zeuden, interes ekonomiko handiak, eta jende asko bizi izan, esango den dugu jende gehiena bizi izan zuzenean edo zeharka itxasoaren eraginetik. Hemen, bai, nengo zura, ere, badaude dokumentu bat, 18. mendekoak adibidez, esaten duten azprizki nola zura saltzen zen, ontzigintzara.
hori bakarrikan hor burundako figura garrantzitsuenetako bat izan dena zerena Ibiekin eta esporten ibiltzen zena. Itzainak edo burundan eukizan dutela garrantzia dut bat. Orduan, horre azkenean zen, alde batik hemendik ematen zuten lehen gaiak itxasora, baina gero itxasotik ere bizarraldea eta ahiak joten ziren merkantzien mugimendui eta batzuan ematen zuten hemendikan zura eta adibidez garia. Gipuzkoa garia muti pobre izan da, orduan hemengo garia edo hegoaldeako garia ara ematea. Eta gero handikan ekartzen zen, igual itxasotik ekartzen zen, adibidez, atzerriko proiektuak, Bakalaua, abajube. Hoi izan duna, arrieruan figuroi, Nikolas Arbizuk oso asko ikertuta daukana, burundan aberastasun parte gaundina hortik etorri zentzat. Lehen gaien karritean marra. Rafael Karazartorrek bile zazpion da guztin badela paperak ibalezien. Sobre ya alako negozio ondile bihurtuzan egurran kontu eraikintzako itxasontzi politiko. Noiz nahi botatzen hasi ziela eta nola esanez eraikitzen gauzuten hobezkien bota bertzen aritze, nola bota bertzen izan zen el primer menguante de febrero. La primera mengua de febrero, ordu bota bertzen urte guztien erabili bertzen egun guztien. Zaila zizila, alako... Basoten beste garaiak, baina hori izan honena. Justu, han ere kostaldean beti esaten zen, Otsaileko lehendabiziko... Bueno, nahi pentsatzen igual izugarrizko aritzak behar ditugula, eta ez da horrela. Adibidez, hau ja da inkluso pixkat handizia, handizia. Baina honek dauka oso forma ona, lehen esan deguna, erakutsi dizueten alamina hortan, nola, egiten dutenak Y-koaren forma. Hau da pixkat ireki egia, bueno, etorten da, proiektatu daiteke. Eta hau igual, hemendikan moztuta, eta handikan, pieza hau, izango zen oso ona baiteko, barenga deitzen zutena. Barenga da gazteleraz eta euskeraz erabiltzen den hitz bat, benetan euskeratik dator. Dala, adar okerra, iztegi zarretan eta esaten da igual baserritarrak ere, esatute, adibidez, pikondotan, barenga ondila kutsi bertzaizkio, barenga esan nahi du adarrak forma berezia dutenak. Eta gaur egun ontzigintzan esaten dela az barengas de metalesko ontzietan ere bai, eta da euskal hitza. Eta hau izango zen, oso barenga ona. Eta hau, baitzaian mustu berozu hemendikan. Eta beste guztia, alperri galditen da? Baizea. Gaur egun bai, edo zue gurrerako erabiltzen da. Baina leheno erabiliko zuten. Azala, tinte bezala, pausuz Maria, tintatzeko oialak eta azalak dauka tanino asko. Itxasotik gertu ere erabiltzen zen sareak eta babesteko. Negozu jarretuko da, horrez jazten. Irua, baina asko. Itxasontzietan, tankila azala erdiko pieza luze bat, eta ondapa. Eta hor jartzen ikondo handi bat. Hori principala, hori izan, bai, la madre del cordero. Hemendik, etoreziteken bat oso hartarako. Zer izan bat urte gomendu izango ditu, ja da zarra. Orduan, aukera izan ditu, esateko gaixotasun eta guztia, kalare, zendro dago, baina egia da gero mozten dezunean ustekabea esaten gara. Igual 1780 tximista batek jozion, eta gaur egun ez dakigu, baina garrun dauka cicatriz, dauka marka, esatezu, ostras, hemen irekila dago. Egiten zu pieza eta gero, zergatik denbora oso luzen hasi da, Gaur egun, garai hartan, dituko zuten zuek, forma horrekin beha, baina ja, 80 urte egin fuera. Ja, esaten dutenean, zenba berdeu, hola lodiera, gero kenduko digu pixka eta beste pixka bat, holako lodiera behar du edo holakoa, bale, jazta baukanikua, fuera. Urte hartan bertan, hori da. Eta leku hortan, beste bat landatu,
ja bizitegi bat, osea, aztegi batean edo Biberak, hori da. Eta gero jartzen du gainea badaude liburuak esaten dutela. Gero garbitu inguruan belarra kendu sin utilizar herramientas, eskuakin. Azurrakin, june eta sustraiak sin utilizar herramientas bat. Eskuakin lehenengo bi urtetan. Hirugarrenean atxurrakin, baina guzti kontuz. Mikel, gaina hemen etxarriko beko basuan mintegi asko topatu dituzuet, ibilitzatenean pizkat mintegi asko. Gure kabuz ez ginean konturatuko, baina hemengo basozainek esaten digute, nola zeuden, nola, hemen adibidez baso berriko bertan inguru bat, egiten zeuden izan mintegi bat. Eta jartzen ziren, jartzen ziren eskurrak, 20 zentimetrora edola, eta han hasten ziren landaretxoak, gero haiek jartzen ziren beste leku batean, eta zuhaitza zeukanean, zenaizatik, 7 pies medio, hola 2 metro terdi, holako altura bat, orduan leku definitiboan jartzen zen. Ingurua garbitu, baina hola mimoz egiten zen, eta gaina hori idatzita dago, legea zen hori. Eta, jendea kontratatzen zen hortarako. Handikan 40 urtetara, basoan horrela. Eta bazitun, adarrak, eta adar guztitatik izaten ziren bi zea mota. Bata zen, hori zen, zuhaitza moztuiten zitzaien horrela, 15 urte zitunean edola, 2 metro terdira, adarrak ezteko, eta bi aukera zeuden. Guztien zen ikun adarrak, eta handikan 10 urtetara, ikazkinak etorriko ziren, adar guztiak mozteak. Ez zuten makila, mondei bidon. Beste 10 urtetan hasiko dira gehiago. 10 urtetan etorri berriz ikazkinak, eta moztu berriz. Eta hola beti. Eta zuhaitza gaina inbertu egiten zen. Egitu esan oso itxuzila egia da. Eta beste batutan iten zen, ez bakarrik mugarretu bezik eta ipina gartu. Ipina gartu zen, berez esan edu adarra ipini. Bizkaian gehiago erabiltzen. Bai, ja egiten zuten esan, hau eta hau guztien ditugu. Eta igual 3 adar edola. Ontzigintzarako. Orduan, ikaskinak etortzen dianean, mozten dituzte danak, haiek ez beste. Haiek, guzti. Pasatzen dira 10 urte, 20 urte, 30 urte, 40 urte gehienekoz, eta adarroiek hartu dute, behar duten alibrea esan dugu. Eta orduan moztu ontzigintzarako. Orduan, 40 urtero basoak bere usta ematen du. Eta gero... Iketzatako amarretzako. Iketzatako amarretzako. Eta ontzigintzako berra. Eta hori gainea, gaur egun ematen du, jende hori oso basatia zaela, eta hola, eta iten zula gauzak, ez, badaude, baso batek, hainbeste metro karratu, hainbeste zuhaitz kabitzen dira, hainbeste egur ematen dute 10 urtero ikatzarako. Horrek hainbeste diru ematen du, gehi 40 urtetan ontzigintzarako, beste hainbeste. 40 urtetan ematen du hainbeste errendimentua. Eta ganaderitzarekin nola izartzen zen? Ganaderitzarekin hor ere hasiera baten arazoa zuten ziren, klaro, leheno egiten zutena, Erdiaroan Euskal Herrian, zuhaitza botatzen zutenean, botatzen zuten azpitik, zimaz. Eta gero hondikan sortzen zen txara. Zeratzen dira adartila bat, eta horiek moztu. Ontzigintzarako pieza horiek, ontzi txikia egiteko igual bai, baina ondila egiteko ezin badugu. Eta orduan, hori babestu nahi zuten, ere bai, handikan ateratzeko zeak aldazka berriak usteko. Baina mendiak komunalak zian. Ez zeun histerik. Orduan zer jungo behar zuzera. belarra ezberdin etortzen da, orduan alimentu egiten Horre ezaten dugu, dia duzien kalide markatzen duguna erdiaz firmo volador. Horietako bat, bai. Hori batzen egurretan atetzen batzuk. Aditze, egurren kontra balin bado,
Uzkure emozitzen duzun, dezen erdiet olako barrak, Eta zure botatzeko enbartu ezpazan, BAM! Tiro egin ere. Jendea jaten dira, claro, egurren barmen de, moria betela hori Horri, intzuten, gainetan intzuten ikerketak. Zeran edo... Esaten du lehen agian izango zirela, bueno, kantaia deitu dio, bibero zarrak, zita, eta horregatik sogertu zeudenez, azken dira zuzen, kompetentziazko zeukatelako, agian, hemen segurazki eukiko zuten olako gune, biberoak egiteko. Kantaia ditzen zailo, matil guzti batei kantaia ditzen zailo. Eta zoitzetan, batzutan ere esaten zailo, leku batzutan esaten dute, aritz lizarra. Lizarra nola dokan forma bat zoitzetan, edo pago lizarra. Pago lizarra ez da pago lizia. Edo aritza ere lizia. Lizarra edo kantaia gauza dela. Eta nengo bizibile batek zirikatuko zuten kantaia lizarra. Planta txikile. Fagoana. Fago planta txikilea? Aritza dira, Oi, aritza. Ai, Jesus, no se me va. Ez, Amerikan hogan ikusi zitu. Ua hola ez izan ziko, ua kontuatzen edo. Hortako primera, ja? Eta hor gelditzen dien aritzeko hartzen bazari denak adin bazarrakoak zenduta, denak adin beteko edia. Hori bertan gelditu dienak. Hori ingo zituzten tartekoak kendu. Inguruben jartzeko. Bai. Eta gutxi batzuk... Da bestiak, eta fatema gauza, harrekuraikoa biguel, 30-40 urte gehiago, montxe jarra. Gure da zarro, Bai. Bai, esate zuet, gaur egun, adibidez gu moztu behar izan ditugu olako zuaitzak. Baina, karo, hori guretzat txarra da, segura aprobetsatuko zu olako lodiera. Eta beste guztia da guretzat lana. Gero hori aprobetsatzen da, zu egurrarako eta hola. Baina, honena izango zan ja zuaitza bere neurrian dagoenean, eta askotan, moztu ditugun zuaitzak izango zian bere garaian ontzigintzarako onak, baina, claro, ja, utzika. Pasata, ja. Adibidez hemen, 1800-tik aurrera ontzigintza izugarri jetxi zen. Batez ere esaten da, Trafalgarko batalla eta horren ondoren, Espainiak imperioa galdu zuen, ez da gizerak gaiten zian arrantzontziak eta hola, baina ja txikillak, eta orduan ontzigintza gainbera izugarri izan zuen. Orduan, baso asko hortarako zeuden hasita, utzi ziren. Edo erabili ziren ikatzarako bakarrik. Baina, orduan, gaur egun daude olako zuaitzak, igual 100 urte dituztenak, edo 150, hasi dela izugarri, eta dituzte forma imponente batzuk, ez hemen bakarrik, Euskal Herri osoan, baina hau da leku oso hemen dago konzentrazio nirila. Eman duzuen egurraren artean, izan duzuen sorpresa, igual kalidade aldetik, igual moztu eta gero ikusi... Txarra egile dela. Bai, eta ikusten duzu zuaitza ze ederra, gero bota, eta igual eritzeko momentuan bertan, krak! Adar potolo bat ola, eta, karo, gero ikusi eta gaitza zeutan. Hori da gertatzen dena, karo, jendea bezala, ez? Hartzen badezu olimpiadetarako 80 urteko aitona bat, igual oso indartsu dago, baina... Zuaitzei ere berdin gertatzen zaio. Eta hor badago portzentai bat, batera diana txarrak horregatik. Baina, bera, igual jungo beha bide honetatik, ze hor 3 minutura... Izan dira bilen etxian altzazkoak. Gurnile egitzen da? Bai, baina garai hartan, ematen zituzen desmontatuta Kanadara. Leku bangetik. Bai, 1000 barrika,
betetzen zuten itxokontzi guztia. Orduan ematen zituzten desmontatuta, Kanadara joaten zianan, upelgileak ere bai, eta pasatzen zuten uda osoa, batzuk garrantzan iten zuten bitartean eta baleak hiltzen eta besteak barrikak montatu. Eta barrikak montatzeko nunbait errezago eta azkarrago egiten zituzten egurrezko guztaiekin. Gaur egun gaztaina egurritza erabiltzen da. Esportak eta orkondu ditu. Bai, saskiak eta bezala, bai, hori da. Eta hemen aurkitu dianak dia altzazkoak. Bitxia da, gaur egun altza ez da erantzin. Proposa da. Baina, horrek esan edo altza moztiten zutela beti, txarak egin eta hain makiluzeak ateratzen diala, horrekin egiten zituztela guztaia. Gaur egun gaztainarekin egiten da. Altzar beraz nola da? Altza. Alizoso. Bale. Oie. Erreka bazterretan azten dira. Dute eroko pinatxo bat. Bai, nolan zamarrotza. Eta bidean igual ikusiko da. Zikin edola eta, zortzen, azkenian horika bat. Eta da ustiatu baino pasagabe. Baina, guai, nik ikusten dut hemen aztu idola, ez dakigu honek esaten nahi duen, Mikelek esaten nahi duen lanai, jendiek aztu ido hori. Ez da guartzen aurrero, zerati guai, udaletxek lau-lauko ateatzen zio basotik, hala da, gutxi da. Egari betien, hemen bizizala jendie. Zerati, ezan udaletxek atoko zituen bediruek, ezen soldata sortzen zan herrien, lantzen, botatzen, zerratzen. Zon enpresa. Ez hori bakarrik, tenia, leheno ikerrek ere epatu du. Hemen botatzen ziren zuaitzak, eta horako enborrak, ez ziren ematen horrelako espaldera. Garraioa, bai mandoekin eta bai hiriekin oso garestia esan. Orduan, lantzen zuten pieza mundian bertan. Ja, bazekiten... Kilo gutxi nahi amateko. Claro, eta zuaitza berri, hemen sakanan egon da, kostatik 80 kilometrotara, bazekiten pieza horrek zer forman nore. Eta ja, lantzen zuten txak, atxurrakin, kabesakin, aizkorakin, eta hola. Eta ja, kentzen zioten, sobratzen zen gehiena. Eta orduan, claro, 1000 kilo pisatzen duen pieza bat eman beharrean, edo 250 pisatzea, aldoizu harria da. Eta hori da, teknologia aurrerapen handi bat. Pentsa hori iten zen 16. mendean. 18. mendean, badago idatzi bat, frantses almirante batena, zala oso pintxua zola, esaten du, honena izango zen, basoan bertan landu piezak, eta gero, kostan dela ematea, hola. Baina horrek ez ikitzen du koordinazio bat, ezin askoa dena. Esaten zuen hori beha 1680 gehien. Euskalduneko zuten 250 urte lehenago egiten zutena. Nola? Ez dakit, guretzat ikusagoa da, gaur egun esaten dugu, ez da gizat. Gara hartan, hemen zen itxas teknologiarik aurreratuan. 250 urte pasata, frantsesek adibidez, frantses armada zala, Inglaterrakoa, Frantzikoa, zean hilak importantenak. Esaten zuten hori, hori ezin da egin, ez da posible. Piezak ja hemen bota, landu zeta hortako, esan nahi du, lan egiten du narotzak, badakila ontzigintzaren, puntu batean behintzat, bai. Orduan da, horreko zituen plantille gure berko zituen. Bai, plantilla zituzten, eta hor trazatu, eta markatu, eta ite zituzten piezak, gero igual, biselak eta moztu behartzian, egia ontziolan ingo dute. Baina pieza ja, eta oso kurioso da, gaina gizon honek inuntzun ikerketa bat, esaten du, Holandan, zuaitza ematen dute oso-osorik, azala kendu gabe. Inglaterran azala kendu bai. Eta Frantzin, leku batzutan bai, beste batzen ez. Hemen egiten zuten azala kendu, landu, eskorratu, hemen ematen zuten, pre-landutan. Eta ja, ontziola iritsi, eta ja jarri montatu, ensandatu, sagastatu, a ber, holak egin dutan, jazta.
orduan bukatzen zuten txistu bizian. Horregatik ulertzen da gaur egun jendeak esaten digu, adituak, ontzigintzan adituak. Ez da posible San Juan ontzia bezala ontzi bat egitea, haiek euskaldunak esaten dezuten bezala, 3 hilabetetan, hasita bukatu. Ez da posible. Bai da posible. Guk igual ez dugu jakingo nola hori egiten. 3 hilabetetan egin zuten, bere garaian? San Juan bere garaian 3 hilabetetan egin zuten? Ez dakigu, ez dago daturik, baina holako ontziak normalean gertatu izan, badaude batzuk esaten dutela nola udazkenean, inversore batzuk, esaten dut. Egingo itxasuntzi da ternuara bialtzeko, baleetara. Udazkenean zuhaitzak bota. Eta hori egintzen zuen inbertsioa, ordaindu jendeari. Udazkenean zuhaitzak bota. Ze honena zan, otsailean eta hola, baina, ja behin San Miguel pasata egin ziteken, egurra bota, neguan itxasuntzia eraiki, udaberrian ternuara jun, udazkenean itzuli, eta saldu kargamentua. Urte betean amortizatu. Horrengo orduetik aurrera, irabazia. Beti. Orduan, claro. Merezi zuen, ez? Eta Euskal Herria zan, itxasuntzirik onenak egiten zitunak, adibidez San Juan bezalako ontziak, adibidez Ameriketara zizianean castellanoak eta juten eta ez da gizar, ez zituzten itxasuntziak. Itxasuntzi txikiak hasieran esploratzeko eta horrela. Baina gero ja, jendea jartzen ezunean, eman behar diezu alea, gariak, abereak, erramintak, soldaduak eman behar dia, dena eman behar zen hemendik. Eta zeinek emango luke hori, Euskal itxasuntziak, San Juan bezalakoak. Entzun dezute inoiz la carrera de Indias eta ara joten zian bezala suministratzeko. Seinaliatu lehenengo eta bai. Itxasuntzi gehienak zian bigarren eskuko baleontziak. Lehenbizik joten zian ternuara. Ternuara joten zian materiala zan de primera. Itxasuntzi berrilla, txalupak berriak, arpoiak, sokak, bale bat hiltzeko erabiltzen zen arpoia zikoan soka batea lotuta. Soka hori, baliosun arpoia baino 10 aldiz gehiago. Behin ja temporada batean ibili zanean, soka hori fuera. Beste zerbaiteako, erropa zabaltzeko negazio. Baina ja, baletarako beti berria. Eta itxasuntzila, ja, bi bidai egin ditunean ternuarako, ja, seminuevo. Egingo dugu berri bat, hau saldu, eta para la carrera de Indias, zan materialik onena. Ola bakarrik ulertzen da, ara jotia milaka jende, milaka gizon urtero, hiru berritu da. Eta hori da, horren moitzen zuen hemengo ekonomia guztia. Handikan ekartzen zanagatik, baina ere, ontzigintzaren inguruan moitzen zen guztiarekin. Eta hori da, pixkat guri San Juan ontzia eta itxasuntziak asko gustatzen zaizkigu, eta hola, ez eske guri iten dugu San Juan ontzia, guzti hori ere, guztietaz jabetzeko. Zuhaitzareko nire, egin behar duzua itxasuntzi guztia, hemen ikartu duzua bakan, eta hori zen Sarenatik. Bai, sarenatik. Eta eraman duzue horrela, azalarekin, azala gabe, landuta, Bai, eman dugu zerrategira. Garai hartan, ingo zuten hemen bertan zerrategira. Zerraien, azarra hori. Panakin eta hola.